Tarte hau Tolosako udalak babesten du. Arratsalde on denori. Begoña Tolosa zinegotzia gaur ez da izango, beste guztiak hemen gaude, beraz, Karmelen nahi duzunean hasi egingo gera. Bai, lehenengo puntua, ondorengo akta onartzea. 2016ko maiatzaren 31ko ohizko osoko bilkurakoa. Denak ados, onartutzat ematen deu. Bigarrengo puntua, alkatetza dekretu hauen berri ematea 2016ko maiatzaren 1-tik 31-ra. Hor daukazu zerrenda, beraz, jakinaren gainean gelditzen zeate. Hirugarrengo puntua, Tolosa Lantzen udal enpresari buruzko proposamena. Bueno, toki entitateen aurrekontu egonkortasunaren ildotik, esaten du, ez? Entitateen desoreka finantzieroa ematen dela 2 urte jarraian esplotazio emaitza negatiboak izan badira, orduan Tolosa Lantzeneko kasua da, baina kasu hauetan entitateek desegin eta likidatzeko aurre ikusita dago neurriak geroratu ahal izango direla. Beraz, kasu hauetan bidegarritasuna justifikatu egin behar da, hori kontortzailetzak justifikatuta dago, txostenean, entitatearen bidegarritasuna arriskuan jartzea etorkizunean eta, zirkunstantzia horiek txostenean reflejatuta daude, eta bestalde diputazioan oneritzia beharko da, eta diputazioak eman du oneritzi hori. Beraz, ogasun batzordeak diktaminatu du Tolosa Lantzen desegin eta likidatzeko neurriak geroratzeko erabakia har dezan. Norbaitek dudari baldin badu, bozketara pasako ginake, ados daudenak, beso altxa. Denak ados. Laugarrengo puntuan, Junta Orokorraren funtzioetan 2014ko ekitaldiari dagozkion urteko kontuak onartzea. Tolargi, Erretengibel, Tolosa Lantzen da Tolosa Lotzen. Hau administrazio kontseilutik pasa da, baina juntak onartu egin behar ditu. Hor dituzue, juntak banatu zaizkizue, eta beraz bozketara pasatuko ginake. Zerbait nahi duzu, Paulina, esan? Bai, bakarrik esatea, hemen egiten direla kontuak onartu, eta gero emaitzako, konturik ematen duten emaitza nola aplikatuko diren. Daude 3 enpresa galera dauzkatenak, Erretengibel, Lantzen eta Lotzen, horiek normalean egiten duguna da, datozen urtetan o etorkizunean izango dituzten irabazien kontura juten dira galera horiek, eta Tolargiren kasuan irabaziak dire dauzka, 104.000 irabaziak, euroko irabaziak, eta horiek berriz erreserba fundoetara pasatzea proposatzen da. Beraz, bozketara pasako ginake, Tolargin kontuak ados daudenak, beso altxa. Erretengibelen kontu orokorrak, ados daudenak. Tolosa Lantzeneko kontuak, ados daudenak. Eta Tolosa Lotzen, ados daudenak. Denak, onartuta gelditzen da, aho batez. Uste dauzkagula batzuk sinatu gabe, ez da? Baina sinatu dituzte, ez, Paulina? Bai, faltatzeate, presidenteako izatenak jokin eta... Bai, gero kaskuzko sinateko eta... Bosgarrengo puntua, konfederazioarekin sinatu beharreko hitzarmena, 7 bat ezkerraldea azpiesparrua. Hemen, plan bereziaren aldaketarekin, garapenarekin, honena jabari publiko hidraulikoaren kudeaketa egoki batekin, bateragarria egin ahal izateko, adostu da plan berezi horrek jasoko duela Oria ibaiaren oraingo ubideratze lerroa atzera eramatea dokumentua. Orduan, konbenioa prestatu da konfederazioarekin
eta hirigintza batzordeak diktaminatu du onartzea Kantauriko Konfederazio Hidrografikoaren eta Tolosako Udalaren arteko lankidetza protokolo orokorraren zirriborroa Tolosako jabari publiko hidraulikoa babesteko eta uholde arriskua duen gune batean jarduketak egiteko. Eta bigarrena, alkatea fakultatzea akordio hau aurrera eramateko eta konbenioa sinatzeko. Zerbait komentatu nahi dizute? Bueno, gure aldetik mintzat, horren beste buelta, horren beste urteetan, korabera eta eskuartean egondan hitzarmena behingo gatikan itxi dadila, ez? Erzebi esaten dugunen nik uste hemen bueltan gaudenak ezagutzen dugula, baina herritarrak labor dela baien, edo errekaren inguruan, hemen udaletxeatzean dagoen esparru hortaz ari garea, Gorritiko plaza eta inguru hortaz ari gea, eta ean joan gontan aurreko legealdian ia eskutan izan genuen akordio hoi orain gontan lortzen da, ez? Urteak udalaren aldetikan immobilizatu bat eukitzen, jakineko nuke, baina urteak ere udalako aurreikuspen ekonomiko batzuk egin eta bete ez diranak, eta ez udalaren ondorioz, baizik eta ur agentzia eta ur konfederazioak ez dutelako bat egin, ez dutelako adosten zeintzuk zian lege berdinaren interpretazioak, eta tartean eta ondorio lazgarrenak guk jasaten. Guk, azken finean, esparru guzti hau ez dugulako garatzeko aukeraik izan, alde zaharraren espazio hau eta alde zaharraren intxaurra izteko aukeraik ez dugulako izan, eta espazio hori nahiko degradatuta izan dugulako urtetan, ez? Nik uste jende askok, tolosar askok ezakitela zergatikan alde zaharreko eta Ostaloiarrien atzekaldean dagoen utxune hori horrela dagoen. Horrela dago bi eragilek udalaren daudenak, Ur Konfederazioa eta Ur Agentziak ez digutelako ez dialako inoiz ados jarri gurekin. Bata edo bestearekin adostasuna iritsi garen hirugarrena izan da adostasun hori onartu ez diguna. Eta zentzu hortan, behingoz aberregia da eta goain gontan hitzarmen honen bidez, ja plan berezi iztea dukagun eta hor egin beharrekoa egiteko aukera dagoen, ezta? Horrekin eta horri lotzen, jokin aurreko legealdian aukera izten eginenen debaita zuk planteatu zenun hori ikarreneko genuke gogora eta behin hau akordio itxita dagola, izten denean, izten balin bada, eske ja bildurra ematen dit, bai egin beharko genuke hausnarketa bat eta txosten juridiko bat, ikusi prozedura juridikoik badagon kalde ordainak eskatzeko. Hemen udalak aurreikuspen batzuk egin zituen 80 luzean, jakin eta bertako zenbait negozio kaltea jasan dute zuzenean, zenbait bizilagun handikan joan ziren eta beste berkolokatu egin ziren, baina beste zenbait hor egon dira muro de karga batzuekin eta bereien egunerokoan pairatu behar izan dute zenbaitzuk adostu ez izana, eta udalak ekonomikoki horra aurreikusten zituen eta horre egin zituen gasto asko eta asko, rekolokazioak, derriboak eta bar, ez dira bete. Ez dira bete eta ondorioz, bai zait, patrimonio galdera izugarri bat ezakit, baina handi bat eman dela, horra aurreikusten zian aprobetxamendu urbanistikoak ez dialako bermatuko, akordio honetan ez dira bermatzen, eta ongi etorria akordioa, baina bai iruditzen zait, hau itxi eta gero beste prozedura hori jorratu beharko genukela, azkenen Tolosako udalak eta ondorioz Tolosako herritarrak dirua galdu dutelako, bertako bizilagunak gaizki pasa dutelako, bertan negozio zutenak kalteak jasan dituztelako ere, eta ondorioz behintzat hauek kuantifikatu beharko gintuzke eta prozedura juridiko bat eutxi beharko bagenio ustearekin nik uste adostasun bat egitxe beharko ginakela hemen gauden 17 hautetxiok. Orduan, guk ados eta baiezkoakin emango dugu eta orain izan itzela bereiek besteetan ez bezala baiezkoa ere emango dutenak, ez? Ea goen gontan egia den.
Bai, Ibaiek esan duen bezala, Oria Ibaiaren ardura duen erakundearekin, Kantauriko Konfederazio Hidrografikoarekin hitzarmena sinatuko dugu, Gorreti plazaren inguru hori, RC2 deitzen diogun horri, zenbait abantaila lortuko duelarik. Batetik, etxebizitzak eraiki ahal izango dira Gorriti plazaren inguruan eta eremua berurbanizatzeko aukera izango da. Baita ere, Oria Ibai ondoan, orain ez dagoen herribera ondoko pasealeku bat eraikiko da, eta baita ere lurrazpian parkinak egin ahal izango dira. Hau zalantzan egonda askotan, baina badirudi posible izango dela. Eta ibaiari leku gehiago utziko zaio, uholdeak saiesteko urari pasabide handiagoa emanez. Egia da, Ibaiek esaten zuena urte askotako lana izan dela hau lortzea, betidanik oztopo handiak izan ditu eremu honen garapenak, bereziki Ibaiaren ondoan dagoelako. Azkenik lortu da helburua, hau lortzeko egia da baita ere legealdi ezberdinetako korporazioak lana handia egin dutela, bai aurrekoak, baita aurrekoak, eta nik uste dut aurrekoaren aurrekoak, ze oso kontu zaharra da. Eta edozein egon dela agintaritzan, edozein alderdiko agintaritza izan dela ere, ahaleginak egin direla eremu honek garapen egokia edukiz ezan. Beraz, azkenek badirudi orain burutuko dela proiektu honen bideragarritasuna, eta asko izan direnez parte hartu dutenak, lanketa honetan, nik uste dut zorionak luzatu daitezkeela aurreko legealdietan egondako arduradunei baita ere. Baita ere, uste dut Ibaiek esatezun bezala, kalte ordainak eskatzeko edo abiatu aurretik hobe izango dugu lankidetza protokolo hau osatu eta abian jartzea arriskuan jarri ez dezagun behintzat. Bozketara pasako gara, ados daudenak, denak ados. 6. puntua, Euskal Herria plaza bat biz eraikinean jatetxe kafetegi hotel zerbitzuak ezarri ahal izateko obra publikoko konzesioa espedientea abian onartzea. Euskal Herri plaza bat B eraikineko beko solairuan jatetxe kafetegi hotel zerbitzuak ezarri nahi dira. Espediente hau aurrera eramateko bidegarritasun txostena eskatu zaio LKS-eri eta aurre proiektua birmoldaketa obrak egiteko. Prozedura hori izan behar duelako, konzesioa da, obra konzesioa, orduan beraz eskatzen du lehenengo baldintzaplegua onartu horretikan, anteproiektua onartu eta bideragarritasuna ere onartzea. Beraz, Hirigintza Batzordeak diktaminatu du Euskal Herria plazako bat eraikineko beko solairuan, lehenengo eta bigarrengo solairuan, jatetxe kafetegi hotel zerbitzuak ezarri ahal izateko obra publiko konzesioa espedientea abian jartzea. Bideragarritasun txostena onartzea eta jendaurrean hilabeteko epean edukitzea. Epe barruan alegaziorik ez baldin badago onartutzat emango da. Eta obra eraikitzeko anteproiektua onartzea jendaurrean jarriz hilabeteko epean. Alegaziorik ez baldin bada, onartutzat emango da. Cristian, zerbait aipatu nahi duzu? Bueno, proiektu hau badia urte batzuk martxan jarri zala, eta pretendienteak bilatzen saiatu ginen arren aurreko legaldian ere, ez zian topatu. Egia esan garaiak ere alakomokoak zian, bankuak finantziko iturri guztiak itxita zituzten, eta ez zan erresa ez. Gure ustez, eta aurreago itzen barko dugu, baina aurretik ere planteatzen genuna. Udaletxe eta herri honek behar bat badu lotarako, behar bat badu jendeak eta kanpotik datozenak ekonomikoki eta nahiko modu honean lotara gelditu nahi bela dute lotan gelditu daitezen. Ez du horrelako aukera handiegik eta zentzu hortan udaletxe honi eta herri honi interesatzen zaiona proiektu honetan batez ere lotarako esparrua da. Diote gure ustez maila taberna eta ostalaritza mailan herri hau ongi dago hornitua.
baino badago gabezi bat, eta gabezi hori kokatzen da lotarako espazio horietan, ezta? Horregatikan, eta aurrerago hitz egingo dugu, biabilitate plan honetan, zenbaki batzuk ikusi beharko liake, baina gu ez gea inorre auzitan jartzeko, baina gure ustez, pliegoak bizitazio pliegoak ematen dianen, hotela da babestu behar dana, eta zentzu hortan, ikusten da, planteamendu eta aurre ikuspen ekonomikoetan, nola biabilitate handioa duken jatetxeak, eta zentzu hortan, iruditzen zaigu biak eskutikan joan beharko luketela, ez? Biak eskutikan joan beharko luketela, azken finean, jatetxeak bermatuko lukelako hotelaren biabilitatea, esan ezagun, senide aula izatean gorakoa, biabilitate planak dioen bezala, jatetxearen babesa izateak eta eskutik juteak uste interesantea litzakela eta beharrezko izango litzakela horregatik eskutik jutea. Hemen gaur ez dira onartzen, baina pliegoak panatuta planteatzen zain dituzte eta guk ikuste genuen bildurra ematen zigun formula horrek, ez? Azken finean, biabilitatea handiko ikusten zaiolako ostalaritzari, besteari baino eta aula bakarrik ateatzeko aukera horrek bildur pixka bat ematen digu. Eta bestalde, hoiei begira ere, pliegoei begira, gure ustez baloratu beharko litzake onura sozialeko enpresak izatea, hizkuntza irizpidea barneuta daude, baina langile guztiak izan beharko lituzkete. Eta, horrela edo balore sozial horiek, ez edo ekonomia sozial eraldatzen inguruko enpresak izatea, interesgarria litzake, puntuatu izateko eta katalogazio edo tipologia hortako enpresak izatea. Hoi aurrego itzengo dugu pliegoetan, gaur onartzen dana negozio biabilitate plana da, baina argi dago biabilitate plan honek bat erakargarriko dela bestea baino, eta zentzu hortan behintzat pliegoei begira egin dezagun biak eskutikan juteko gure asmoa edo gure planteamendua hori litzake. Alare, gaurko txosten eta biabilitate plan hauekin ados eta aurrera egingo dugu. Gabon denoi, Tolosako udaleko merkataritza feriak eta turismo sailak oso positiboki baloratzen du Tolosako Euskal Herri Plaza lehenengo zenbakiko eraikinean bizerretako hotel eta ostalaritza zerbitzua garatuko duten jarduera ekonomiko berriak sortzea. Sailak garatutako Tolosa eta Tolosaldeako alojamendu eskaintza eta eskariaren azterketaren arabera, argi ikusten da Tolosan alojamendu berri baten beharra, udalerriko turismoa garatuko duen aldagaia eta egitura garrantzitsua bezala. Eta honela, aldi berean, tokiko garapen ekonomikoa, hau da, udalerrira bisitari berriak modu orekatuan erakartzeko albideratuko duen egitura berri honek. Tokiko merkataritza, azokak, ostalaritza eta bestelako zerbitzuei bultzada berri bat emanez. Garapen ekonomiko hau, epe ertain eta luze batera planteatzen da beti ere tokiko ekonomia eta enplegua modu iraunkorrean garatuko duen estrategia bezala planteatuaz. Egindako ikerketak ondorengo ondorio nagusiak utzi ditu azaleran. Bat, kalitate-prezio erlazio honeko alojamendu eskaintza beharrezkoa ikusten dela turismoa garatu ahal izateko. Bi, turismo sektoreak erronka berriak dakartza, bai Gipuzkoa, Euskadi eta mundu mailan. Etorkizunerako esperotako hazkundea oso altua da, eta honek aukera berriak dakartzan udalerri mailean. Zehazki, Donostiak turismo hazkunde handia izaten ari du. Honek oso positiboki eragin dezakelarik Tolosara datozten bisitari kopuru eta kalitatean. Honela, Gipuzkoako Foru Aldundiak San Sebastian Region izeneko turismo estrategia berriak onura handiak ekarri diezaioke Tolosari. Nahiz eta hasiera batean, alojamendu proiektuaren sorrera aterpetxe batekin erlazionatzen den, eragile ezberdinekin egindako kontrastearen ondorioz eta LKS enpresak egindako lanaren ondorioz, argi dirudi aterpetxe batek ez dituela Tolosan alojamendu mailan identifikatuko beharrak asetzen. Honela, hotel baten beharra ikusten da. Tolosara erakarri nahi den publikoa objektiboa aztertuta. Bikoteek eta familiak pisu handia dute Tolosan eta Tolosalde mailan. Aldi berean, enpresa munduko langileak ere alojamendu beharrak dituzte eta kultur arrazoiengatik etor daitezkeen bisitari kopuru hasteko aukera handiak ikusten dira.
Aldiz, gazte taldeak oso pisu baxua dute egun Tolosara datozten bisitari, segmentuan. Hau dela eta aterpetxe batek bete behar dituen ezaugarri teknikoak ez dira egokiak ikusten Tolosara ekarri nahi diren bisitari profilak aztertu ondoren. Aterpetxeak ohe askotako logelak eskatzen ditu eta naiz eta hauek puntualki gazte talde bidez bete daitezen kontsideratu, denbora oso momentu puntualetako mugatu litzateke. Oso zailak ikusia gau egoldaldi hauek denboraren zehar modu jarraian betetzea. Bizarretako alojamendu batek aldi barean kalitate eta prezio honeko eskaintza desberdindu bat lortzea ahalbideratzen duela konsideratzen da. Egindako bideragarritasun ekonomikoaren azterketak adierazten duen bezala denbora zehar errentagarritasun on bat lortuaz. Alojamendua eraikuntzaren lehenengo solairuan eraikitzea aurreikusten da, bertan 19 logela aurreikusten dira, egongelak ere bai, eta logela hauek 2 edo 3 edo 4 pertsonentzako izango dira. Guztira gutxi gora bera 52 plaza aurreikusten dira, gela guztiak baino gela izango dute. Bestalde, bertan aurreikusten da B solairuan ostalaritzako jarduera guztiz osagarria izango den alojamenduarekin, otorduak, gozoariak, ez hori bakarrik errentagarritasunaren ikuspegitik errezagoa eta erosogoa egingo du jardueraren bidegarritasun txosten teknikoak dioen eran, bi jarduerak batera jarrita. Hemen gaur aurkezten den honetan, bideragarritasun ekonomikoaren txostena eta aurreproiektua jendaurrean jartzen dira, eta ekarpena jasoa izateko. Hoxe da. Bozketara pasako ginean. Bozketara pasako gea, ados daudenak. Zazpigarrengo puntua, udal jabetzako lokal komertzial bat eta Donostia etorbidea 5 zenbakian kokatuta dagoen eta Zebendenea bezala ezagutzen den eraikinaren arteko permuta. Hirigintza batzordeak diktaminatu du, eskolapioen ordenak transmititzea Tolosako udalari, bertan aipatzen den eta deskribatzen diren bi finka, 1529 eta 1532, Zebendenea bezala ezagutzen direnak, eta honen truke Tolosako udalak emango dio ordenari Larramendiko lokala, 14 zenbakiko lokala. Eta bi aldeek berrintza jotzen dituzte trukatutako finken balioa. Beraz, berdintzat dira, prezioa berdina ematen zaie, eta orduan kontratua sinatuko da, kontratua permutarena, eta baia sinatzen denetik Tolosako udalak jabetzan hartu ahal izango du, eta beraz alkatea ere fakultatu egin behar da akordio hau aurrera eramateko eta eskritura publika sinatzeko. Bai, Cristian, zerbait? Bai. Bueno, pixka bat egoeraren eta jendea jakitun jartzeko, Zebendenea nik uste izen horrekin ezagutzen, gehienok ezagutzen dugun erekin badala, Donostia etorbidean, Tolosako biltegiaren ondoan kokatzen den eraikin zahar eta utzi bat, abandonatu bat, zeinak pareta guztiak tapiatuta eta leiho guztiak tapiatuta dauzkan, teilatua nahiko egoera kaskarrean daukan, eta bere azken erabilera Gipuzkoako Foru Aldundiak tutelagabeko gazteei edo gazteekin izan zuen, ez? Badira hortaz urte dexente, da, horrek ere halako arazoak sortu zituen herrian eta ordundikan hutsa dago. Hutsa dago, autopistatik pasatzen ganean, nahiko argi ikusten da nola dagoen eraikina eta eraikin fantasma bat dirudi, ez? Gaur ona ekartzen dana da, azken finen permuta bat, hau da aldaketa bat. Ni gauza bat ematen dizut, beste baten trukean. Kasu honetan, eraikin horren jabea eskolapioak dira, eta udalak Larramendin daukan lokal komertzial bat ematen dio trukean. 152 metro karratuko lokal komertzial bat, Tolosaren azken, eraikidean azken auzunean, ematen dion lokal komertzial bat trukean.
Eta idazkariak esan duen bezala, kasualidadez, baino balio bera, edo oso balio antzekoa dute. Kontu hau aspaldikoa da, kontu hau Jokin Bildarratz alkate zela, eta zu alkate orde eta zu Jokin ere, mahai gainean jarri izan, legealdian sartu ginenen, prozedura arazo bat medio, atzera bota genuen, garai hortan ez zegoen balorazio ekonomiko horik egina. Permuta bat emateko, balorazio ekonomiko bat eman barra dago, eta honen antzekoa, edo bien prezio antzekoa dela frogatzen baldin bada, orduan baimentzen da. Orain balorazio ekonomikoa eginda, biena eta bien prezioa oso antzekoa berdina ez izatearren da. Gure ustez, eta batzordean esan genuen, permuta egin aurretik, badaude beste zenbait ariketa egin beharrekoak. Argi dago, Tolosako herriak musikarekiko daukan loturan, musika ensaiatzeko espazioak behar ditugula, eta behar direla. Azkeneko, amarotzen daukaguna, hala dago, beteta, eta beste lokal batzuk ere beteta ditugu. Zentzu hortan, ez dago behar hori asetu beharra dagoela argi dago. Baino, eta batzordean esan genuen, zebendeneak kanpotika nola dagoen ikusita, larritzen gaituelako ere egikin puxka bat, nola egongo dan, bai kanpotik eta bai barrutik, eta horren inguruko balorazio ekonomiko bat, guri, udal teknikariak esan zigutenez, ez dago egina. Ez da inor sartu bertara ere ikusteko zer nola dagon. Eta iruditzen zaigu olako permuta baten sartu aurretikan, erosleak, nahiz da kasu honetan aldaketa bada, baina udalak, eraikin horren kargu egingo dan erakundeak, herritar guztien erakundeak, jakin beharko dula edo lukeela eraikin hori zein egoeratan dagon, eta gutxinez, obren inguruko aurreikuspen bat egon beharko lukela. Nei azkeneko batzordean esan zaitenez, ez dago harlakorik. Eta zenbateko kosteetan sartuko gineaken olako gauza bat, edo olako eraikin bat, neurri hortako eraikin bat, jasotzen dugun neurrian, ez? Iruditzen zaigu lan hori aurrez egin beharra zegola, ez dugu esaten proiektu zehatz bat, baina bai aurre ikuspen bat gutxi gora bera jakiteko zertan sartzen ari dan udala. Eta lanketa hori egin ez izanak ez dugu begi honez ikusten, iruditzen zaigu behintzat ez dela egokia, ez? Ezin geha olako kasu batean itxu-itxuan jun, jakin gabe gerogo zertan zerekin tokatuko garen, ez? Eta beharrak identifikatu beharra daude, zenbat lokal, ze tipotakoak, eta bar. Jakiteko de baita behar horiek erantzuteko zein dan azpiegituraik hoberena. Gainea, gazteriatik datorren txostenean planteatzen da lehenengo solairua gune autogestionatu bat gazteentzako, eta kuriosoa da, baina hemen oposizioan gauden alderdiok edo lokal honen edo udal gobernu honek lokal honekiko interesa kanpotik jakin genuen. Hau da, Tolosako Gazte Asanbladako kidei komunikabideen bidez jakin genulako eskaini zenietela, eta nire harridura Jokin eta zuri esan izun, nola eskaini diozue oraindik jabetzan, hau da, jabe ez bali mazate, jabe ez bali ma daudala. Eta nire harridura eta hortikan jakin genuen, udala berriz ere interesatuta zegoela lokal hortan, eta orain permuta hau jartzen zaigu mahai gainean, ezta? Permuta hau zentzu hortan korrika eta presaka eginda, edo gure eskutara behintzat batzorde batean agertu da, batzordean gure harridura eta gure kezkak agertu arren eta erantzunak eskatu arren, hoxe, aurre proiektu bat batez egon, aurre ikuspen bat egon, eta ezezkoak erantzun ostean, onartu egintzan. Onartu zen, eta guk kontrako bozka eman genuen. Luzea begirako inbertsio batean, iruditzen zaigu, gehiago hitz egin beharreko kontua dela, eta behintzat, mahai gainean jartzen genituen galdera biei, ezezko batekin erantzun baino, erantzun arrazoituago bat eskaini behar zitzaigula. Orduan, korrika junda, ez? Iruditzen zait aldi berean eskolapiak kontentu egongo diala. Irten bideiek ematen zioten eraikin baten trukean lokal komertziala jasoko dute, lako nun eta larramendin, ez? Eta berriro diogu, gure ustez lokalak, musika lokalak behar dira, eta horregatik gutzako, eta gure ustez planteamendua beharko luke edo erresagoa eta egokikoa litzake
lokal hauek Larramendin permutatuko da, eta eskola bide eskainiko zaien lokalak izan beharko luketela musikako lokal, ez? Eraikin edo lokal berriak, auzunean bertan, auzunea dinamizatu eta auzunean bizitza emateko espazio bilakatu daiteke, ondo isorizatuta eta gaur egun sistemak eta teknologia ondo insonorizatzeko badago, hori ez da arazo. Musika taldek Larramendin espazio egokigoa izango luketela, zentrogoan egongo liakela, biziblegoak izango liakela iruditzen zaigu, ez? Ekonomikoki iruditzen zaigu lokal horiek eta udalarena momentu honetan den lokal hori egokitzen merkegoa litzakela, eta lokal irisgarria ere izango litzakela orain Zebendenea ez dan bezala, ez? Zebendenean espazio hori berregituratu eta irisgarri bilakatu beharko dugu. Espazioa badakigo nun dagoen, nahiko urrun, gune nahiko iluna, ordu txikitan ibiltzeko desegokia, eta zentzu hortan, iruditzen zaigu askoz egokigo litzakela, permuta egin baino, udala jabetzan daukan lokal hori, musikako edo musikarako lokal gixan egokitzea, eta bestela ere egia da, Euskal Udalak beste zenbait eraikin, jabetzan, eta hutsak, eta horiek ikustea edo egokitzea izango litzakela beste aukera bat. Baina azken finen, lehenago hitzein beharko genuke, beharrak argiago identifikatu beharko liok eta irtenbide egokiko bat bilatzea dagoela sinisten dugu. Horregatik guk kontra bozkatuko dugu, ez zaigu iruditzen permuta honek ezer alde batek desente gehiago irabazten duela iruditzen zaigu udala baino, eta udala ez da alde hori, eta zentzu hortan kontra bozkatuko dugu. Bai, Zebendenea eraikinarekin, udal gobernuak ikusi du aukera bat ikusten du eraikinarekin. Hemen adierazidan bezala, kulturgintzaren esparruan gazteak premiak adierazi dituzte, bereziki musikaren esparruan ensaiatzeko lokalaren beharra, ez? Bai musika taldeak eta baita ere bakarkako musikariak ere. Eta ensaiatzeko lekuak eskatzen dituzte. Premia horri aurre egiteko beharrezkoa ikusten da, leku egokiak baliatzea sormenari lekua emateko. Egun badira horretarako zenbait udal eraikin, ibaiek adierazi du, Amarotzen esate baterako, baina horiek ez dira, hori ez da nahikoa dauden premiei aurre egiteko. Musika talde ugari dago, lekurik gabe eta lekuaren eskean. Zebendeneak horretaz gain, aukera zabalak ere eman ditzazke, ez, gazteekin elkarlanean zenbait proiektu burutu ahal izateko. Gure asmoa da, udaletxeko gaztedi sailaren bitartez, Tolosako herrian dauden gazte talde ezberdinekin elkarlanean proiektu ezberdinak abian jartzea. Horretarako gazte horiekin elkarlanean proiektu bat garatzen jutea. Horregatik egokiagoa ikusten dugu lehenengo lanketa hori gazteekin egitea eta ez egitea proiektu bat zuzenean nun banatzen dian lokalak, eta hori da gutxi gora bera Abastos eraikinean egintzana, naiz eta hasiera baten horrelako zerbaitetan pentsatu zen egitea baita ere Abastosen, ez. Eraikuntza hori eskuratzeko permuta bat egiten da, hemen esplikatu den bezala, eta bere esku dagoen lokal baten truke, Larramendi kalean dagoena, balioak parekoak direlako. Egia da, Zebendenea eraikinak baita ere egokitzapen obra batzuk ere beharko dituela, beti ere erabileraren beharraren xehetasunak definitzen direnean, gazteekin egiteko asmoa delako, eta orduan egin beharko genuke xehetasun haiek. Modu guztietara, bai teilatua ondo dago, eraikinaren teilatua, bertan izan dira udal teknikariak eta hainbat arduradun politikoak ere izan gara bertan, esan nahi zute ez degula permuta hau egin, eraikina ikusi gabe ere. Baita ere adierazi, ze komentatzen duen komunikabideen bidez ezagutu zenuela Zebendeneaneko interesa, udalaren edo udal gobernu taldearen interesa, ez? Hori egia da, bilera batean
mai gainean jarri zala eraikin hori, etzan izan gazte asanbladarekin, ezpala gazte taldekoekin burutu zen bilera batean jarri zen, nolabait galdetzearren eraikin horrek asetu ote zitekeen talde horrek burutu nahi zuen proiektua, besterik gabe. Orduan, eta baita ere adierazi dezunan arabera, eta Larramendiko lokal horretan, ensaio lokalak egitearen proposamen horren inguruan, gure ustetan, auzoan o auzotarrekin bizikidetza hori arriskuan jarri lezake horako proiektu batek. Beraz, egokiagoa ikusten dugu auzoaren erdigunetik urrunago burutzea horrelako proiektuak. Aukera hon baten moduan ikusten duzu ez, uste ez dela beste lokal bat zeina eskutatik hankentzeko aukera egon daiteken eta ondorioz harritzen nau, diot, nola batzordean korrika eta pesaka jarri genitun baldintzak edo galderaren aurrean zuek onartu zen duten ez, onartu behar da eta onartuko dugu, baina diot, ez alako alako perseak, ze lokal horrek utxa da amatza urteak eta urteak jarraituko dutxa egoten, inorrek ez duelako nahi, diot. Horrek irten bide gutxi euskalako jokin ezakit parra ezorratik egiten duzu, baina egia da. Ez ez uste jarraitzaile, ikusi besteik ezago nola dagoen fatxada eta bestela komendio bat, herritarrak pasatzen dianean ikusi dezatela nola dagoen eraikina bera ez. Orduan, gero udal teknikariak eta bertan egon zetela, pozten dit, eta harritu de baita, ze aurrekoan justu etzen jaten zan, agian ondoren gelditu zate batzordea eta gero, baina aurrekoan etzen jaten hori izan. Eta gero, kurioso iruditzen zait, ze emakumeen etxearen proiektuan aldean zizate ez? Esaten duzu lehenengo proiektua eta gero espazioa, eta hemen izate espazioa eta gero proiektua garatuko dugu, ez? Orduan, departamentu dugu berdinean egonda gaina, kriterioak homogenizatzea eskatzen dizuet, ez? Hau da, emakumeen etxean baldin bada proiektua eta gero espazioa, hemen kurioso iruditzait espazioa eta gero proiektua, ez? Orduan ezakit ze presa dagon aurrela egiteko eta esandakoa gure ustez udalak jasotzen duna baino gehiago galtzen du. Sormeneako espazio bat ez zait iruditzen auzotarrekin gatazkak sortzeko espazioanik, baldin eta ondo egiten baldin bada insonorizazioa, eta egun hortan ezago arazoik. Baina, desgaziz, Larramendin ekotxe esperientzia duzkagu insonorizazioen inguruen hor zeuden ate garaje batzuen inguruan, eta hori ez da egun arazo, insonorizazioana. Eta aldi berean eskaintzen diote plus bat, ez? Eskaintzen dute sormeneko espazio izan da, kultur espazio bat, jende gaztea, mugimendua, dinamika berria sortzeko aukerak plaza eder hortan. Interesgarri gau iruditzen zegoen bestea ez, baina gure harridurako etzan planteamendu ez da baidatu behar ez. Orduan, harritzen gaitu nola aurren azkarre egiteko interesa jakinda atzetik ezagola beste inor espazio horiek entzeko, ez da txoio bat momentu honetan hartzen duguna doken duguten ez uste bintzat eta noski jokin nire iritzia da, baina urtetan forgatutako nire iritzia urtetan utxa da makilako espazio horrek eta ikusi besteik ezago nola duen lehio guztiak tapiatuta. Eta lurra ondo egongo da, baina irisgarri egin behar da, asensore bat jarri bartzaio, berregituratu beharko da sistema elektriko guztiak, berregin beharko da barrutikan dena, ze azkeneko erabiltzaileak izan zitunak badakigu nola gutxi gora bera nola utzi zuten eraikina eta ez forma egoki batean, suteak egon zian bertan eta bar. Orduan, berrio diegu, azkar, presaka, eztabaidari bizkarra emanez egiten ari da permutau eta horrelako presik ez dauka. Beraz, iruditzen zaigu egoki galizakela, retiratu, hitz egiten jarraitu, proiektua lantzen, adosten egin, eta orduan ikusi horren arabera zein dan espazio egokina. Aipatzen duzu behin da berriz presaka eta korrika hartutako erabakia dela eta ez ondo pentsatutako erabaki bada, batzordea eraman, bakoitzak bere argudioak ematen ditu eta erabakia hartzen da, ez?
erabaki hartzen da guk garbi ikusten degulako aukera badala. Aipatu duzu baita ere emakumearen etxearen kontua, ezta? Hori ez da sail berdina, emakumearen etxea berdintasun sailetik eramaten da eta teknikariak aholkatu bezala ematen ari da gaia. Izan ere, badaukagulako abantaila txiki bat gai horren inguruan, Tolosako berdintasun teknikariak Donostiko emakume etxearen prozeduran parte aktiboa izan zalako, ez? Hori da arrazoi bakarra. Eta ia dagoeneko, bozketara pasatzen. Bozketara pasatzen gara, ados daudenak, desoatxa, kontra daudenak. Urrengo puntua, 8. puntua, behin-behineko izaeraz onartzea Tolosako hiri antolamenduko plan orokorraren aldaketa puntuala. 28 zenbaki albistur esparruari dagokiona. Orduan hor, plenoak 2016ko urtarrilaren 26an hasierako onarpena eman zion hiri ordenazio plan orokorraren aldaketari. Eta jendaurrean hilabetez egon da eta alegaziorik ez da egon. Baita ere, sektore eskumena duten herri administrazioa bidali da eta beraz hirigintza batzordeak diktaminatzen du behin-behineko izaeraz onartzea aldaketa puntual hau. Bai, Kristian, Ibai? Ez. Bueno, azkenen 5.000 metro gehiago izango dira eraikigarriak, honek lagunduko du baita ere enplegu sustapenerako. Azpimarratu gai honekin alderdi guztien adostasuna dagoela, leheno ere pasazan osoko bilkura honetatik, orain behin-behineko onespena ematen diogu, berriz ere ekarri beharko dugu behin-betiko onespena emateko, beraz bozketara pasako gineke. Alde daudenak, desoaltza. Urrengo puntua, ekainaren 28an lesbiana, gay, transexual, bisexual, intersexual eta queerren eskubideen nazioarteko eguna dela eta mozioa onartzea. Mila 1979ko ekainaren 28a data historikotzat hartzen da lesbiana, gay, transexual, intersexual eta queerren askapenerako mugimenduarentzat. New Yorkeko Stonewall tabernako gertakariak ekainaren 27tik 28rako gauean gertatu ziren. Hain zuzen ere, transexual, lesbiana eta gay talde bat matxinatu egin zen, poliziak talde hauen aurka egiten zituen geigekeriak salatzeko eta beren eskubideak aldarrikatzeko. Beren eskubideak defendatzeko elkartzen ziren lehen aldia ez batzen ere, egun hartan sexu joera eta genero desberdinetako jendeak isolaturik egoetari utzi eta elkartu egin zen. Diskriminatzen zituen sistemako bidegabekeriei aurre egiteko, ikustarazteko eta eskaerak agerian jartzeko. Egun hau dela eta Tolosako osoko bilkurak gaitzezi nahi du LGTBIQ kolektiboek jasaten duten diskriminazioa. Eta beste behin ere berretsi nahi du bere konpromisua sexu joera eta genero identitateagatiko aurre iritzi eta diskriminazioaren aurkako borrokan. LGTBIQ kolektiboek eta mugimendu feministak egindako borrokari esker, azken urteotan lortu dira legealdaketa garrantzitsuak, eta oinarrizko eskubide zibil batzuen parekatzea. Halere, gay, lesbiana, bisexual, transgenero eta intersexualen nazioarteko elkarteak, ILGA, azpimarratzen du Estatu Espainiarrean murrizketa serioak daudela osasun alorrean eta gizarte zerbitzuen alorrean. Besteak beste, honako hauek. Lagundutako ugalketako tekniken estalduratik kanpo gelditzen dira bikotekide maskulinorik ez duten emakumeak. Eta horrek eragiten die lesbianei, emakume bisexualei eta bikotekiderik gabe ama izan nahi dutenei. Edo derrigorrezkoa da eskontzea sexu bereko bigal lagunek guraso izan nahi badute. Era berean, sexu osasunaren arloan eta zehatz-mehatz GBS-arena lan egiten duten erakunde eta elkartek salatzen dute ez direla artikulatzen behar diren lege neurriak giba dutenen diskriminazioa eragozteko lanbidea lortzeko edo zerbitzuak jasotzeko garaian. Besteak beste, adineko nointzako egoitzetan sartzeko garaian edo osasun eta bizia seguruak egiterakoan.
Era berean, salatzen dute ez dagoela gobernu paktu bat, adostasun politiko zabal bat izango duena neurriak hartzeko bi helburu hauei begira. Batetik, aurre egin ahal izateko gibari eta hiesari, estigmari eta arlo preventiboan, klinikoan eta sozialean dagoen diskriminazioari. Eta bestetik, halako marko egonkor bat esartzeko alor honetan esku hartu behar denean. Gainera, homofobiaren, lesbofobiaren eta transfobiaren aurkako nazioarteko eguna zela eta Eusko Jaurlaritzak berak salatu zuen LGTBI kolektiboetako askok, nagusiki lesbianek, transexualek, adintsuek edo desgaitasuna duten pertsonek, ezin ikusia eta ez ikusiarena egitea jasaten dutela. Eta horien aurkako eraso fisikoek gora egin dutela gure hirietako kaletan. Horrelakoek agerian uzten dute nork bere sexualtasunaren naiz generoaren arabera bizitzeko askatasun egiazkorik ez dagoela eta berdintasuna zein bereizkeriarik ez da falta direla. Zoritxarrez, aurreiritziak, uste faltsuak, estereotipoak, bazterketa eta gorrotoa oraindik ere gizarteko sektore askotan sakon errotuta daude. Horretaz gain, Arartekoaren azken txostenaren arabera, Euskal Herriko LGTBIQen taldeak antzemandako arazo nagusien artean gabezia batzuk nabarmentzen dira. Naiz eta ahalegin handia egiten ari den hezkuntza eta osasun alorretan Osakidetza. Eta txostenak dio garrantzizkoak direla honako hiru gai hauek. Sustatzen jarraitu behar da aniztasun, afektibo-sexual eta genero aniztasunarekiko errespetua. Ikastetxeak material didaktikoarekin hornitu behar dira. Eta jazarpen, lesbo, homo, transfobikoa eskola jazarpenen protokoloetan sartu behar da. Arartekoak azpimarratzen du era berean, ikustarazi eta heldu egin behar zaiela sexu bereko bikotekideen arteko indarkariatik eratorritako arazoei. Bestalde, kezka azaldu du askatasun sexuala mugatu daitekelako udal ordenantza murriztaziekin. Eta esan du komeni dela diru gehiago ematea berdinduri, LGTBIQen taldeari informazioa eta arreta emateko zerbitzua. Bestalde, transexualei eragiten dieten arazo nagusiak lotuta daude sexua aldatzeko, osasun eta lege prozesuetatik datozen arazoekin, naiz eta aurreratu, transexualitatea trastornotzat hartzen da, eta ziurtagiri psikiatriko psikologikoa eskatzen da dokumentazioan izena aldatzeko tramiteak egiterakoan. Eta horrek eskubiderik oinarrizkoenaren aurka jotzen du, hain zuzen ere pertsonaren beraren identitatearen aurka. Horregatik, Tolosako udaleko udaltaldeek osoko bilkura honetan erabakitzen dute ondorengo jarduketak garatzea udal esparruan. Bere jarrereik irmoena erakustea, beren sexualitateagatik edo genero identitateagatik normaltzat jotzen den horretatik ateratzen diren haien aurkako aurreiritzi eta erasoen aurrean. Eta aldarrikatzea jende guztiak eskubidea duela askatasun sexual eta afektiborako bere identitatea definitzeko eta bere harremanak aukeratzeko. Homofobia, lesbofobia eta transfobiaren aurkako informazioa eta sensibilizazio kanpainak sustatzea. Herritarren kontzientzia solidario berri bat sortzeko eta hala jarrerak aldatu eta kolektibo hauen aurkako aurreiritzi eta mesfidantzak desagertu daitezen. Berrestea, udal eskumenen neurrian, ONUSIDak bultzatutako Pariseko adierazpena, zeinaren bidez lortu nahi baita munduan IESaren epidemia amaitzea 2030. Hezkidetza proiektuaren bidez, Tolosako ikastetxeak hornitzea behar dituzten baliabideez. Diskriminazio hau jasaten egon daitezkeen ikasleei adin goiztiarretik laguntzeko eta babesteko. Era berean, irakaslei laguntzea eta hezkuntza baliabideak eta materialak ematea, behar bezala heltzeko aniztasun, afektibo, sexual eta genero identitatearekiko errespetuari. Ikusarazi eta zabaldu espazio fisiko eta simboliko guztietan erakundeen arteko jarduerarako eta koordinaziorako udal protokoloaren mailaren bitartez. Kolektibo honen aurka egiten diren indarkeria matxista mota guztiak. Era berean, jarduketa protokolo bat landu, sexu bereko bikotekideen arteko indarkeriatik sortzen diren arazoak ikusarazteko, arazo horiei heltzeko eta arreta hobetzeko. Bai, Cristian. Bueno, gabon guztioi.
Alderdi sozialistatik beti egon gara gaude eta egongo gara LGTBIQ kolektiboen eskubideen alde eta defentsan. Oraindik sufritzen duten diskriminazioa betirako bukatzea eskatzen dugu, gure alderditik. Bai, Gabon guztioi, guk ere, eragile desberdinek aurkeztu duten mozio honen alde egingo dugu. Maitek irakurri duen bezala, gai honetan ere, aldarrikapen guztietan bezala argi eta ilunak ere badaude, aurrerapenak ematen dira, formalki batez ere, baina gero, egunerokotasunean bestelakoak ere gertatzen dira, osasunan, hezkuntzan eta horrekin beharrekoak aipatu dira, baina gero beste gauza ere badago, adibidez, berriki Orlandon gertatu dena, Madrilen apirilean ere gertatu dena, horiek dakizkigunak. Gero albiste honak ere badauzkagu, hemen gertuan ere asteasun gertatutakoa, gauzak gertatzen dira, baina zoritxarrez albiste txarrak eta errespetu faltazkoak ere ugariak dira, beraz, hori, argiak badaude, baina ilunak oraindik ere asko eta asko daude, eta oraindik lan handia daukagu aurrera egiteko. Diotze askotan, esaten den bezala politikoki inkorrekto gelditzen da, norberaren iritzia ematea, eta orain dela gutxi ere bai, Euskadiko gazte behatokian esaten den bezala, ehuneko 80 piku gaztek ontzat ematen dute, sexu desberdineko pertsonekin harremanak izatea, ezkontzak ematea sexu berdineko pertsonetan, eta bide batez esan da emakumeak ikusten denez jarrera irekikoa dute. Beraz, adierazpen publikoan badago nolabaiteko errespetu bat, baina gero gertakari gehiegi ematen dira berez kontrakoa adierazten dutenak, edo baita ere esan daiteke horrelakoak gehiago entzuten direla. Baina, ez luke bakarrik ere egon behar. Norbera bere buruaren jabe delako, iruditzen zaiona egiteko, sentitzeko eta maitatzeko nola ez. Beraz, hori esan da, asko daukago egiteko, eta bai aipatu nahi dut, batzordean ere aipatu zelako, bai transexualitatearen inguruan, eta baita ere familia mota desberdinen inguruan, hitzaldiren bat, edo gauzak egiteko asmo badagoela, pixka bat bisibilizazioaren aldetik, ez? Eta nahi beti tokatzen zait, puntu bat markatzea, baina bai adierazi nahi dut, baita ere, eta hau, kritika moduan edo adieraziko dut, ez zaigu iruditzen gaizki dagoenik, egun honetan aldarrikapen forma desberdinai babesa ematea, eta hemen ikusten dugu, ostadarra hemen daukagu, udaletxean, balkoian, baina baita ere badakigu egon direla, beste eragile batzuk, talde batzuk eskatu dutenak beraien ostadarra edo beraien simbologia jartzea eraikin publiko batean, eta ez zaie utzi. Orduan, iruditzen zait, horrelako egoera batzetan ezer ez dagoela sobran, eta bisibilizazioan lagundu behar dela. Ez dut esango dena gutxi dela, baina lagundu behar dela, eta leku guztietan, txoko guztietan presente egon beharko lukela gaur ze egun den. Eta besterik gabe, esan dudan bezala, alde egingo dugu mozioan, eta nola ez, beraien aldarrikapen guztietan. Eskerrik asko. Bai, pixka bat, honitzak aipatu duenari berdinetik, pintzela batzuk emate aldera. 1980ko maiatzaren 17an, ez dago hain urruti ere, Osasunaren Mundu Erakundeak homosexualitatea gaixotasunen sailkapenen eskuliburutik kendu zuen. Gaur egun, 75 herrialdetan oraindik homosexualitatea delitua da, eta horietatik 7 herrialdetan heriotzarekin zigortzen da. 2015 urtean, Gipuzkoan orientazio sexuala da genero identitatearen aurka 7 gorroto delitu ezagutu dira. Aipatu du honintzak, 2016 urtean egindako ikerketa Euskadiko gazteekin, non badirudin toleranteagoak garela, eta bidean aurrera goazela, 15 eta 29 urte bitarteko gazteen artean, egindako inkesten arabera, 81%ak sexu bereko pertsonen arteko ezkontzaren aldea saltzen da, eta sexu aldaketaren aldekoak 86 argitzen dira. Baina, egia da baita ere, arartekoak oraindikan ere salatzen duela, zenbait adingabe homosexual, bisexual eta transexualek homofobiak jasaten dutela. Egoera
hauek ikusarazpena eta bisibilitatea importantea delako eta garrantzizkoa delako aurten zerkausiaren eraikinaren argiztapena egin dugu, gainera egin dugu San Juan bezperan, 23an, kaleak beteta zeuden egun batean, helburu honekin, ez? Eta baita ere gaur daukagu jarrita hemen udal eraikinean triangelua rosa eta hortzadarren koloreko bandera. Oldarkortasun guztitik urrun, errespetuan oinarritutako bizikidetzaren alde gaudelako egingo dugu bat baita ere adierazpen honekin. Baita ere aipatu nahi dut, jaso direla proposamenak, adibidez zebrabide bat margotzeko, hortzadarren kolorekin, zebrabideak badaukate bere trafikoko kodea eta orduan ez da posible izan, eta eginda beste proposamen bat, baino iritsi da gaur goizean. Orduan obra batzordetik pasako da, ze proposamenan arabera proposatzen dena da Kondeaneko aldapako bukaera horretan dauden trenbideko egurroiek koloreztatzea, orduan hori nola erabat geldituko den zerbait izango den, obra batzordetik pasako dugu eta erabakiko da. Eta besterik ez. Ados daudenak. 10. puntua, herriko gazte talde batzuk aurkeztutako mozioa. Irakurriko dugu. Carmele, hemen 10 minutuko errezeso bat egingo dugu eta gazteekin hitz egingo dugu talde politiko guztietako ordezkariak. Bueno, rezesuan adostasun bate iritsi gea, orduan mozioa erretiratu egiten da, baieztatuko dute beraiek, eta onartuko ditugu bi puntu, orain Jokin Azkoek irakurriko ditunak, eta gero talde bakoitzak bere iritzia emateko aukera izango du. Beraz, onartutako bi puntuak Olatzek esan duen bezala, hor batxuga testo bat bateratu nahien, eta bi aurretik dauden testo sarrera idana kendu ingo dugu, eta bi puntu onartuko ditugu. Bat izango da, gazte hauen egoera gainditzeko bide judizialetik at ustea auzia. Hori izango lehen puntua, eta bigarrena, kasua balitz bitartekaritza bidea jorratuko da helburu izanik denon arteko adostasuna lantzea. Igual diferentziz, gazteetako ordezkariak zerbait adierazi nahi dezute? Ez. Cristian? Ni bakarrik esan iduna da puntu horiekin ados nagoela, baina okupazioaren bidea guk ez dugu babesten. Bueno, atxaldeon. Hainbeste, lehenik eta bentsat adostu dugu. Adostu dugu bide judizialetetik ateatzea inoiz horra iritsi behar etzan gatazka bat.
Sarri esan dugu, sarri publikoki zein pribatuki gure buruak ere planteatu ditugu edo proposatu dugu irtenbide bat eman hartzeola gaiari, eta gai honi irtenbide emateko forma bakarra elkarren artean hitzeitea dela, eta hitzeitea horren ondorioz adostasun batea iristea, iristea. Eta argi daukaguna da, adostasun eta iristeko konfiantzak sortu behar diala, konfiantza garatu behar diala, eta bide hortan ez dutela inundik inoa laguntzen bide judizialak. Ez penalak eta ez administratiboak. Azken finean, gatazka iten dutelako tenkatu, iten dutelako ezin ikusiak eta konfiantza ezak areagotu, eta horregatik argi genuen, eta plenoa eta egoera hau eman aurretik guk planteatzen genuen zen eseri zaitezte edo eseri gaitezen lagundu baldin badezake elkarrekin adosten zerbait, baino irtenbide judizialoi alboratzea. Ez duelako zertan laguntzen, eta azkenen auzi hau tenkatu iten duelako, eta zuei isunak edo baita penalki zegoelako hor irtenbide bat, eta horri ez diotelako nik berez inorri desio. Eta gutxigo horrelako auzi batean, ez? Okupazioaren inguruan adostasun, desadostasunak egongo dira, zuek proiektu bat daukazue, proiektu bat defendatzen duzue, eta hortako espazio bat duzue, eta espazio hori lortzeko bitarteko desberdinak daude. Iruditzen zait, irtenbidea martzela egoera honi, eta irtenbidea emateko forma bakarra mahai baten inguruan hitz egitea da eta adostea da. Espazioak badaude, proiektua badezue, adostezak egun nun izan diteken gune hori, baina argi dagoena da, bide judiziala ez ala bitarteko. Pozten naiz, azkenen hori adostu izanaz behintzat, txarrenea bitartekaritzaren bidea jorratzea adosten duzue bi aldeak, baina lehenik eta behin danentzako importantea da Tolosako udalak eskatzea arloaren dagokion fiskalia edo tribunalari artxiboa eta gai hau bertan bera uztea. Beraz, pozten naiz eta guk bat egingo dugu adostasun minimo honekin, eta lagungarriak baldin bagara adostasunak bilatzeko garaian elkarrizketa hau indartzeko, lehenago esana zaizuen bezala, prest. Bai, ezer esan baino lehenago, aurretik guk baita ere Kristianek adierazi duen bezala, guk ere garbi utzi nahi dugu, udal gobernu honek ez duela okupazioaren bidea babesten, ez eraikin publiko ez pribatuetan, aldiz, elkar lanerako proposamena luzatu duela, behin eta berriz gazteekin, Ezpala taldeko gazteekin izandako elkarrizketa guztietan. Bide judizialak ez dira desiragarriak inorentzako ere, egia da, puntu horretara iristea ez dela ona inorentzako ere, baina behin puntu horretara iritsita, badirudi erantzunkizunak, kasu honetan, bi erantzunkizun mota daudela, ez? Erantzunkizun zibilak eta erantzunkizun penalak. Erantzunkizun zibil horretan izan lezake zer esana udalak, indako kalteen ordainsarien arabera, eta erantzunkizun penalean ministeritza fiskalak. Gaur hartu dugun adostasun horrekin da hartu dugun erabaki horrekin, udalak eskatuko dio hau batez izan daitezken erantzunkizun horiek atzeratzea eta elkarrizketaren bidetik lortzen dugun horrelako egoerak berriro ere gerta ez daitezen. Beraz guk ere onartuko dugu esaldia lehen Jokin Azkuek irakurri bezala. Bozkatu egin beharko dugu, ez, Karmele? Bai, ados daudenak? Onartuta gelditzen da. Hamaika puntua, horixe BH Institutuko eraikin berriaren inguruko mozioa. Honela dio mozioak.
Horixe BH Institutua kalitatezko hezkuntza publikoa eskaintzen dio Tolosaldeari. Alabaina, institutuaren jarduera hartzen duen eraikinak berritzea eskatzen du irisgarritasunaren, energia efizientziaren, arriskuen kudeaketaren zein beste hainbat ikuspegiren aldetik gabezia nabarmenak dituelako. Horiek guztiek kalde nabarmena egiten dio hezkuntza jarduerari. Hori dela eta, horixe institutuko arduradunak eta guraso elkarteak Eusko Jaurlaritzaren hezkuntza, hizkuntza, politika eta kultura sailearekin harremanetan jarri ziren institutuarentzat eraikinaren egoerarentzat konponbide egokia adosteko asmoz. 2015ean hezkuntza sailak horixe institutuaren eraikin berria konstruitzeaz sailaren 2014-2018 epealdirako inbertsio planean sartu zuen. Egun, eraikin berria konstruitzeko beharrezko diren urrats administratiboak egiten eta erabaki operatiboak hartzen ari dira hezkuntza sailean. Tolosako udalak ezinbestekoa ikusten du horixe institutuaren eraikin berria ahalik eta azkarren errealitatea izan dadin, gure eskualdean bigarren mailako kalitatezko irakaskuntza publikoa bermatzeko oinarria delako. Izan ere, udal honek irakaskuntza publikoaren aldeko jarrera irmoa du, udal aurrekontuetan urtero isladatzen den bezala. Hori guztia dela eta, Tolosako udalaren osoko bilkurak honakoa erabakitzen du. Bat, udalak, udalaren eskumen esparruaren baitan dauden urrats eta eginkizun guztietan, bere esku dagoen guztia egingo du horixe institutuko eraikin berriaren proiektua errealitate bihur dadin ahalik eta lasterren. Bi, udalak Eusko Jaurlaritzako hezkuntza, hizkuntza, politika eta kultura sailari eskatzen dio, egutegi zehatza egin dezala, non egin beharreko urrats guztiei klarki egikaritze data ipintzen zaien, horixe BH Institutuko eraikin berria obra 2018an zehar has dadin beranduen. Halaber, eskatzen dio egutegia 2016ko uztailaren 31erako eragina egon dadin eta horixe institutuko eta udaleko arduradunei helaraz diezaien. Bueno, urte asko dituen eraikina denez, azkenen obsoletoa geratu da, irisgarritasun, energia efizientzia, trafikoa, arazo eta gabezi asko ditu eta hau da hori konpontzeko modu hoberena, laster isi beharrekoa, eta horregatik gu mozio honetara gehitzen gara. Arratsaldeon. Ez da historia berria horixe institutuarena, uste azkeneko tagonuke 7-8 urteetan bueltaka jira dabien arazoa da. Garabeteko eraikin bat, 40 bat urte dituena, Andaluzian eraikitzeko eraikin baten diseinuan onarituta Euskal Herri eze honetan Jesukriston arazoa dituena, eta ara inguratu duen edonor, edo aran bere seme-alabak izan dituen edonor, ezautze dituen etxe horrek dituen gabeziak. Hainbat urtetan, bai hango guraso elkartea, bai zuzentetza okikideak, lanean aritu dira gogor, nolabait eraikin horri irtenbide bat emateko, eraberritzeko edo eraikin berria egiteko, eta ja joan den urtean lortu zuten hezkuntza, hizkuntza politika eta kultura sailak konpromiso hartzea 2014 eta 2018 inbertsio planean sartzeko, eta ala sartu zen eraikin berri bat egitekoa horixe ordezkatuko duena. Hortan bitetan dabil eraikina, egia zen udalak hasiera-hasieratik babestu du horixeren eraberritzaren proiektua, baina egia da ere udalak inoiz ez duela hori publiko egin, ez duela adierazpen publiko egin horren alde. Eta pixka bat indartzeko proiektuaren egingarritasuna eta ahalik eta pedik laburrenean egiteko planteatzen da udala obitzaitutan. Batetik, udala konpromisoa hartuta idatziz eta herritar guztien aurrean bere esku dagoen guztia egingo duela proiektua errealitate izan dadin, beti ere bere eskumenen baitan. Guk ez dugu dirua jarriko, guk ez dugu proiektua onartuko, baina bai interbentzioak egin behar izango ditu udalak inguru hartan nolabait etxe berri hori egiten hastea, eta bezetik fetxa bat jartzea. Importantea dutzen zaigu, eta baina kezkaz bat zegoen horixeko ardura horren azkean, asko luzatzen nahi zela, egutegia jartzearena, legegintzaldi bukaera egutzen nahi zela, eta bakizue horrek kezka sortzen ditula, eta egoki iruditu zaigu, hezkuntza sailari eskatzea indezala egutegi bat urrats ezberdinak burutzen juteko, eta beranduen 2018an, hau da, inbertsio epealdi horren azken urtean azaldia beranduen etxe berri eraikuntzan. Gure asmoa izango litzake gure nahialik eta azkaren astea, baina badikigu proiektu horiek bere epea dauzkatela eta 2016an erdian gaudela.
gure aldeko boto izango du. Bai, adierazi Eusko Jaurlaritzak egin duen urrats handiena izan dela 2014-18 epealdirako inbertsio planean sartzea, ez? Hori da erabakia mahai gainean jartzea. Hortikan aurrea adierazi behar dut, bai guraso elkarteak eta zuzendaritzak egiten ari diren lan ikaragarria proiektu berri honi begira, eta idatzi honekin eskatzen dioguna gobernuari da esfortzu bat egitea egutegi bat zehazteko, ez aldan neurrian. Egia da, proiektu honen baitan, udalak izango ditula baita ere bere zerginak, hortan ari dira baita ere begiratzen trafiko ordenamenduari dagokionez gehien bat. Orduan, elkarlanean ari gera, institutuarekin batera, eta bide honetan jarraituko dugu. Beraz, guk ere aldezko bozka emango diogu. Bozketara pasako gara, ados daudenak. Azkeneko puntua, galdera eta erreguak. Zerbait, lehenago zazpigarren puntuan zemendeganako eztabaidan olatz planteatzen zenuen, nik salatu detenean pixka bat azkar korrika horren ingurukoa, zemendegan eztabaidatu dezuela eta gero batzordera eraman eta diktaminatu egin dezuela. Hoxe da guk eskatzen duguna, batzordean zuen noski eztabaidatuko zenutela, udal taldeak ulertzen dut eztabaidatuko zenutela, baina batzordeak ez dira diktaminatzeko espazio mugatu, baizik eta eztabaidara sustatu eta adostasunak orain egin duguna bezalako lortzeko gune dira. Aurreko plenoan San Juanetan gertatutakoak eta Jurramendin jasotakoa eta horren inguruan Jurramendin dena gertatu ostean edo horren gertara guztien ostean junta deitu zen eta hor informatu zitzaigun, Lorek hemen bertan eskatu zuen informazioa eta Lorek plenoan eskatu ondoren elkartu zinen berarekin. Eta gaur, esan bezala, batzorde eraman eta diktaminatu zen, eztabaida hori da. Aurrekoan ere parte hartze eta gardentasun batzordean, hemen alderdi politiko batek, hemen ezagona, baina parte hartzea eskatu du eta hor barne araudi bat planteatu da, nun, lehenengo puntuan, jartzen den, 3 eragile baino gehiagok parte hartzen baldin badute batzordea ezan zerbait sortuko dela, ez. Eta berriro berdinagoaz, ez, batzordeak bilakatzen nahi dira espazio bat, nun diktaminatzen den, alde kontra, pum, eta badoan, ez. Gure ustez, batzordeak hori baino gehiagorako dira, batzordeak adostasunak ikuspegi ezberdinak bateatzen saiatzeko espazio dira, eta pixka prekupatzen gaitu ere, azkeneko parte hartze batzordean proposatu zen hitzarmen edo marko horrek mugatuko dulako gizarte eragile zenbait zuen parte hartzea kopuruan bintzat, eta horregatikan, bildurroiei aurre egiteko eskatzen duguna da batzordeak izan dituzela ikuspegi ezberdinak izan alderdi, izan eragile bat egingo duten espazio, eta ikuspegi desberdin horietatik adostasunak lortuko diran gune. Hoxe besterik ez. Bai, ez dakit, segurazki gaizki esango nuen, baino leheno zebendeneako puntuan esan detenen batzordera eman zirela gaiak, batzordera esan nahi nun, ez dakit esan deten gure udal taldera, gure artean hitz egin degula, ez. Batzordeko deialdiarekin batera, aurreko legealdian bezalaxe, berdin, bialtzen da informazioa, diktamen guztia, eta gero batzordean aukera dago eztabaidatzeko eta bakoitzak bere iritzia emateko, eta hori da egiten dana, lehen eta orain, berdin. Ez dago mugarik. Parte hartze batzordean esaten dezuna ibai, prekupatzen dizuna, hemen kontu bat, zuek parte hartze batzorde horretan hitz egin zenutena, zan zehazki, hauteskundetara aurkeztu etzen udal talde bat batzordetan nola parte hartu erabakitzen izan batzorde hortan. Beraz, danak ados gaude parte hartzeko bidea eman behar dela. Kontu da, hori nola egiteko idazkareari txosten bat eskatzen zaiola. Idazkareak txosten hortan proposatzen du, edo azpimarratzen du, ez talde horrek, baizik eta talde gehiagok parte era horretara, nahiz eta izan oso zaila, baina era horretara talde horrek bezala
parte hartzeko eskaera luzatuko balu eta 3 baino gehiago balireke, batzorde horren eraginkortasuna ziurtatzeko beste formato bat pentsatu beharko litzatekeela, ez da inolaz ere ixten, baizik eta batzordeen eraginkortasunean pentsatzen ari da idazkariak esaldi hori sartzen duenean. Eztabaidatu zenuten, ez zineten adostasun bate iritsi eta hortan gertatu. Baina hala eta guztiz ere, eta zuk nola aipatu duzun gizarte eragile guztien parte hartzea, bai adierazi nahi nizuke eudelen bertan, udal legeak aurrikusten duela, eta onartutako udal legeak alde hortatikan, bai batzordetan, parte hartze iriki hori aurrikusten duela, eta hortaz hizketan ari direla momentu honetan eudelen, badakit ez dakit datorren astean edo noiz, idazkari guztiekin ere bilera bat egitekotan direla, eta iritsiko zaizkigu handikan baita ere irizpideak hori nola bermatu. Eta juntatuko zaigu pixka bat orain arte izan dugun eztabaida honekin. Orduan guzti horrekin hitz egingo dugu eta erabakiko dugu nola dan modurik egokiena. Oso garbi utziz irikitasun horretan danak ados gaudela. Tarte hau Tolosako udalak babestu du.